Eskuratzeko euskaraz tuit bat bidali behar duzu. Makina honek, euskal tuitronak, euskarazko tuitak harto bihurtzen ditu. Orduan bi hashtag ezberdin erabiliz, Askuz Fundazioaren hashtaga edo euskal tuitronaren hashtagarekin, makinak prozesatzen ditu euskarazko tuitak, eta hor barruan gertatzen den prozesu sekretu bati esker, ba hartoa irtetzen da. Keinu bada, hau da, beste modu bat euskara sare sozialetan nabarmentzeko. Ze ikusten dugu, ba, bai, Twitterra euskaraz dago, Facebooka baita ere, beste hainbat sare sozial baita ere euskaraz egon badaudoz, baina gero edukia be euskaraz erabiltzea edo mezuak edo tuitak euskaraz bialtzea garrantzitsua da. Eta nolabait, ba, sustatzeko eta euskararen presentzia nabarmentzeko, ba, otugu zitzaigun ba, hau egitea, azkenean ba, euskaraz bialtzen diren tuitak ba, harto prejitua bihurtu, eta horrean ba, bueno, da modu erakargarri bat, ba, pixka bat, ba, badanok erabiltzeko sare sozialak eta euskaraz erabiltzeko. Klar. Tuit asko pilatzen direnean kea eta dana botatzen du makinak, eta horrean goizean zehar ikusi dugu kea botatzen, horrean ba, bueno, ez badago eta harto zea, pilo bat banatu dugu. Euskarazko tuit bat botatzen denean, makinak hartu egiten du euskaraz baldin bada, eskualtu ditronak hartu egiten du tuit hori, tuita jaisten da, prozesu osoa jarraitzen du eta tuit hori harto bihurtzen du. Eta makinaren ipurditik edo harto anua ematen digu. Eta jende hona hurbiltzen denean zer da galdetzen duena? Zer egin behar duten lortzeko hartoa, eta bueno, ba, saltzen zaio hori tuit bat bidali behar dela, eta ba, animatzen da jendea. Bueno, makina honek ematen duen harto hori eskuratzeko euskal tuit bat bidali behar da. Bidali duzue? Bai, hori da. Bidali dugu euskal tuiton hashtagarekin eta ba, bihurtzen ditu hartoak. Eta ikusi duzue hemen pantailan zuek bidalitako tuita eta dana? Bai, ikusten da eta argazkia eta dana, oso ondo. Zu normalean Twitterrak eta horrelako sare sozialak erabiltzen dituzu? Bai, bai, beti. Zeintzuk? Ba, Twitter, 20, Facebook eta WhatsApp. Eta horietakoetan euskaraz edo gazteleraz aritzen zara gehien bat? Bitan. Bitan, bai. Segunetan horrekin hitz egiten duzun edo zeren arabera? Bai, hori. Ba, lagunekin askotan euskaraz eta ba, familiakin gutxiago euskaraz. Ta, bai. Tuitak eta horrelakoak sare sozialak eta erabiltzen dituzu edo salea bai. Zara gehien? Bai, bai, oso salea. Bai. Aditua, bai. Eta zeintzuk dira horrela gehien bat erabiltzen dituzun? Ba, denak. Twitter, Facebook, Google+, denak. Horietakoetan gaztelera, euskara, ingelesa ez dakite zertan aritzen zaren? Ba, euskeraz eta erderaz, gazteleraz, bietan. Dakagu banatzeko 6.000 kilo harto. Eta kontutuen hartuta, ba ez dakit, 30 gramo direla, dosi bakoitza ez dakit ez dut egin zatiketa, baina desde luego asko dira. Aukera badago behintzat. Eta euskeraz tuiteatzen duen guztiak bere harto dosia izango da. Zuek normalean Twitterren eta sare sozialetan ibiltzen zarie? Bai, normalean bai. Gehiegi ibiltzen gara, gehiegi. Zeintzuk dira horrela ohikoenak edo gehien erabiltzen dituzuenak? 20, Twitter, ba, Facebook batzuetan, baina askotan, bai, horiek dira gehien bat erabiltzen ditugunak. Eta horietan gazteleraz edo euskaraz aritzen zarete? Bueno, batzutan euskaraz eta batzutan gaztelaniaz. Depende norekin hitz egiten dugun edo horrela, ba, euskara edo gaztelania erabiltzen dugu. Eta adibidez, Twitterren tuit bat bialtzerako orduan depende ere edo? Bai, depende Twitterra seri buruzkoa da edo horrela, ba.
eta zertarako erabiltzen dituzu adibidez Twitter? Denbora pasa, lagunekin hitz egin eta ba, horretarako. Jenteak egiten duena da, harritu egiten da, lehenengo eta baina harritu. Nola, hau zer da, nola funtzionatzen du makina honek, ez? Eta bueno, ba, hori be helburua hori xe da, atentzi gaitzea. Nola bait, jentea konturatzeko, ba, bueno, ba, badagoela aukera bat ere, ba, euskara erabiltzeko ez bakarrik kalean, ez bakarrik lagunekin, ez bakarrik familian, baizik eta baita ere teknologia berrietan eta internetekin eta sare sozialetan eta nik uste dut lortu dugula helburua. Euskal Herrian, ba, nik uste dut euskaldun guztiak Durangon aurkitzen garela egun hauetan, orduan ba beraz ba hemen egotea behar beharrezkoa da. Bide batez ba beste gure egitas hainbat egitasmo ere zabaltzen dugu euskararen etxea baita be ba nolabait hori hilian behin zapatu batetan zabali dago doan da familiantzat eta goan adibidez abenduaren 29an zabalik aukiko dugu eta familiak eta ba benetan ba bueno ba gustora hartzen dabe horren inguruko berri eta gero bintzatu.com iburuzko informazioa ere banatzen gabiz eta baita be ba jenteak gauza interesgarritzat jotzen du.